Flashen artean zabaldu zituzten upelak, baina hiru hilabete terdiren ondoren, sagardo zorrota daisteko garaia iritsi da. Parrilak ere itzalita, eta jendez beteriko mahai inguruak utxik dagoeneko. Astean zehar giro lasaia izan dugu, baina lana ondo egin dugu. Asteburutan bai, pixkat gehiago, bete egiten zen asteburutan. Astigarraga eta Hernaniko amairu sagardotegik osatzen dute sagardoen lurraldea. Upeltegiz beteriko lurralde horretatik bada, 700.000 sagardo zale igaro dira aurten. Lehen urtean ja, jetxiera bat nabaitu zala, gehien bat inguruko jendia, lau hau bosto zei aldiz etorre berean, bi hau iru etortzen dala. Baina bestetik aurten ia kanpoko jendia astebukaretan, gehien bat, klaro, etortzen ari dala. Atzerritarren oporretako plan bilakatu da. Horregatik, tragotik tragora, asteburu oso baterako ekintza menua antolatu diete. Museoan eta museoan inguruan antolatzen ditugun ekintzetan, adibidez, sagardoaren katak sagardotegitan, aurten 115%-an igoera nabitu dugu. Martxoa izaten da sagardotekintzat hilabete gorena. Besitari bakoitzeko 2 litro. Iruitzen da asko dala, baina bai edaten dien trago kopuruekin eta lurrera erortzen dana. Txotx denboraldia ordea, diru sarreren 125% besterik ez da sagardotekientzat. Upelak ustuta beraz, botilak betetzeko garaia da orain. Gure bizitza printzipalena botilaratzea, guzti hori saltzea, toki aldean toki gehienetara iristea botilarekin. Irailean sagarra bildu eta denboraldi berria prestatu bitartean, botilen salmentatik ateratzen dute sagardogilek zukurik onena. Txotxaren kultura dastatzeko berriz, urrengo urtera arte itxaron behar.